da, bigarren taldako estropa da. Lehenengo kaletik Zumaia joango da. Bigarren kaletik Donostiarra. Hirugarren kaletik Camargo. Eta laugarren kaletik, mesedez txalo handi bat. Gainerua, Bermeo Unakaretxe. La segunda tanda está ya con 4 tareas en línea. Por la primera calle Batumaya, calle 2 Donostiarra, Camargo por la calle 3, la tarea de casa, como no, Bermeo Unaca por la cuarta. Y esto para por el conservador. Comienza la segunda tanda con las 4 tareas en línea. A ver si nos dan una buena regata. Adelante. Zutan daude loreak egin oiu. Zutan daude loreak egin oiu. Egun sentiko Bueno, lau traineruak ja, luze erditik, ja hartzen, hemendik ikusten da igual, Bermeo Unaca arrakio dala. Kontuz Donostiarragaz. Ikusiko dugu ja, ziabogan, zan dauzen gauzak. Vemos que las 4 traineras ya están cogiendo la mitad de largo. Me parece que Bermeo Unaca parece que va un poquito adelante. Una pelea con la Donostiarra. Lehenengo kaletik Zumaia joan da esan dugunez. Antonio Zalaza patroianetan. Bigarren kaletik Donostiarra. Jon Irureta Goiena patroianetan. Hirugarren kaletik Camargo. Jose Francisco Agulo patroianetan. Eta gure Bermeo Unaca traineruan, Xabi Matia patroianetan.
Badoaz ikusten da lehenengo zigoko maniobra hartzea traineruak. Niko igualatu da dana, baina ikusi da Mundaka harinago hasi da la maniobra egiten, Donostiarra bigarren. Camargo eta Zumaia. Eta badaukagu lehenengo Ziaboako bigarren tandako denborak. Zumaiak 5:46, Donostiarrak 5:41, Camargo 5:45, eta Bermeo Mundakak 5:26. Tenemos los tiempos de la primera Ziaboga de la segunda tanda, con Zumaya 5:46, Donostiarra 5:41, Camargo 5:45 y Bermeo Mundaka 5:36. Ikusten da Mundakak harinago heldu dela, ikusiko dugu gure mutilak ia estropada pulit bat egiten badago ia. A ver, esa lanchita no tendría que pasar por ahí. Date la vueltita y sal por allí. Mercedes. El casco, Begiratu atzea hortzi mugak suta gure begien zeruta begiratu maitea amildegi ertza biziak ia ametsa ez bilatu gauean izarrura zure begitan piztuta. Badatoz, gau traineruak, bigarren Ziaboga. Topatzen, ikusten da tanda hau gogortzuago izango dela, gau traineruak, lehian, eta denbora handigabe euren artean. Vemos que ya vienen las 4 traineras buscando la segunda Ziaboga, con 4 traineras bastante igualadas. Y se ve que va a ser una bonita regata, una bonita tanda, que ya veremos qué pasa. Ditzagun beldurrak atzean ez gara izan onena behar bada baina gure bizitza izan da mendetako kanta erditu da gure ordura erdu da. Badatoz, Ziaboga prepárate. Hau traineruak, ikusten da Bermeo Mundakako trainerua aurren datorrela. Bigarren Donostiarra, hirugarren Zumaia, eta laugarren Camargo. Badoaz gure mutilak Ziaboga prestatzen. Zabi Matiaren Ziaboga, elegantea ikusiko dugu.
orain Donostiarren ziago da, iztua. Eta Zumaia eta Kamargo arteko ziago da. Eko da berdinean. Estropo da polita beretan. Eta dagoeneko badaukagu, bigarren ziagoako denkorak. Zumaia 10:56, Donostiarra 10:50, Kamargo 10:57, eta Bermeo Mundaka 10:29. Tenemos los tiempos de la segunda ciagoga, de la segunda tanda, con Zumaia 10:56, Donostiarra 10:50, Camargo 10:57 y la trinidad de Casa Bermeo Mundaka 10:39. Apa Bermeo Mundaka. Negar egin genuenean Malkoa esker Orain itxasoa gara Itxasoa gara Esaiozu euriari Zezpatzeko Esan bakardadeari Gaur ez etortzeko Na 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 Eusten nauen soka zara Totzen hauena Metxak sortu zizkidana Galtzen dituena Na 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 Zuretzat gilargia lapurtuko nuke gauero Eta zu itxu zaudet bere argia ikusteko Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra
casualidad ez zara gaueko izar bakarra ez zara esan sentitzen dudana ez dela egia une baten sinisteko eskare guztia Bueno, ikusten da Iguaren ziagoa prentzatzen hasi diala Darmia Mundaka utrainerua Momentuz aurretik zitzen dau Bada, Donostiarra Ziagoa ite Zumaia baina ere Ziagoa preparatzen Eta Camargo atzetik Vemos que en la preparación de la Ciaboga se ha visto a Mundaka Bermeo entrar en primera posición, la Donostiarra en segunda, Zumaia en tercera y ahora mismo preparando la Ciaboga Camargo. Patagónico, badaukagu denborak, hirugarren Ziabogako denborak. Zumaia 17:09, Donostiarra 17:00, Camargo 17:21, Bermeo Mundaka 16:29. Tenemos ya los tiempos de la tercera Ciaboga con Zumaia en 17:09, Donostiarra 17:00, Camargo 17:21 y Bermeo Mundaka 16:49. Naizenak izenik ez du behar biluztean nire eskolak zatika zure aurrean erortzean bizortzeko hil behar den zubi honen hasieran begiratu beharrean ikusi nazazu ikusi nazazu Zigabetasun osten naute arnastean desio eta beharrak nola elurra urtzean iesbidek berriro leku berera ekartzean bakardade sakonenak nire pausua izutzean el nazazu eskutik hau buka bitartean el nazazu eskutik hau buka bitartean el nazazu eskutik hau buka bitartean el nazazu eskutik Badatoz lau traineruak hemen, laugarren kaletik, Darmia Mundaka traineru olatu bat ikator, Doklarui ebazten zadie, hirugarren kaletik Camargo, bigarretik Donosti, eta laugarren lehenengo kaletik Zumaia, hori ikusten da Leia Poliben, eure bizen artien, bat eta bigarren kaleko lehian arteko, euren trainerun arteko lehiek. Baina, nauztizue ikusten da, gure herriko traineruek, bat horrela da, horren kaletik.
Mundu irabazte. Badatos, estropadia baitxute. Badatos, bermeo gutako, tranquilue, horatu gaine. Estropa ondo ditzen bainate. Tenemos que ver, venga, encima de ahora. Bermeo gutaka, vamos a ver Bermeo gutaka. Ikusten du Donostia, jogatu gaini, gatoka, politxo. Hori da torra gotu gainea. Jogatu gaini, Gotu gainea. Soltau bil gainea. Eta Zubaia, beran atxikik, ondo. Zerra politxo gaien, animo, Zubaia. Eta txalo batzuk gotxagu, Camargon, azken eguko, badara egitxako, azken txampa hau. Un fuerte aplauso para las últimas paradas de Camargo, esta última chapa. La segunda tanda. Alpa Camargo. Zubaia, hogeita bi, amazazpi. Donostiarra, hogeita bi amar. Camargo, hogeita bi, hogeita amazazpi. Eta Bermeo Gutaka, hogeita bat. Berrogeita balau. Markatu. Bermeo Gutaka, hogeita bat, berrogeita amazazpi. Tiempos de la segunda tanda. Zubaia con 22-17, Donostiarra 22-10, Camargo 22-37 y Bermeo Gutaka marcando el mejor tiempo hasta el momento 21-57.